Euskal Herrian dakau desgrazia ba, Espainola kolonizatu iguela, eta orduan eus erreuz horti pasatzea, Madridetik. Eta kasu honetan surfian, ba, gure gainetik daudenak ere, ba, Madriden daude. Beraz, askoz garrantzi gehiagoak adibidez, Valentzian lortutako, asteburu batean lortutako diploma batek, ba, Euskal Herriko Surf Federazioekin, zenbait astetan ondo landuta lortzen dan diploma bate baino. Askoz garrantzi daka azalekua, politak. Zarauzko udaletxeak kalidadia eta zitzeiteunean demostratu du ez talai, ez esperientziaz, ez hizkuntzak jakiteaz, ez diploma hon bat eukitziaz. Min batzuk india, zabaluztarrak itxituen dendak txinuak irikitue. Eta eredu bat ja indarrian jarri da. Eta eredu hori dihua gehiago begira guk salo, esate du. Bo, de hecho, alkatia beak esan zuen. Ez da salo da, ja pista eman zuen. Jendiak ez du nahio markak eta estetika polit edo komertzial bat dakan bat. Nahio du ere, pixkat humil da hona eskola bat, tratu oso pertsonala dana, zenbakiak bezala tratatu izan ez dana. Eta gu garbi dakau, gauza txikiak eta harreman zuzenak, askoz luzea bera, askoz ere emaitza hobiak ematen dute, azaleko zera harreman eta jende askokin baino. Gu pixkat saiatu izan gehan eredua, dihua hartu emanetikan. Ba daude beste batzuk ere eredu maitez dutenak. Baina behintzat, bai, eta ez. Zuk eredu bakarra eskaintze bali maiozu, danak horra jongo dira. Badirudi eredu hori maite dutela. Guri de bai edukatu ziguen, albaldin bazan, hau eskola bat izan biharrian, denda bat izateko, marka bat eukitzeko, eta ez marka guztetako neoprenoak, gure ikasbiai, zea guk pentsatze deuna ez esateko, ikasle galdera egiten jarri biharrian, zea isil-isilik eukitzeko, eta sentitze dugu. Sentitze gure gurasua batik, da gure ikastola batik, eta gainuntzeko guztia batik, gaino pixkat beste bide bat hartu genuen. Denda bat, eskola bat baldin bada, zein da helburu nagusia? Erakustia edo saltzia. Garbi dakau, regulatu edo arautu berdan lehenengo gauza dela taulen alokairua. Hortan inork ez dugu kaso egiten. Inork. Inork. Gero bi mutilitzeia eta danak bildurtuta. Arazo bat dago hemen Espainia osoan da adituak entzuteko gaitasun eza. Surfaz ez dakit, baino, a ber, zein da bil hemen urte gehien surfan da, entzun. Tanda honen arte, komunidadia, jakintzuen komunidadia zaindu. Ordun da jende gehiago gaudenian, ordun da eredu gehiago hemen berrian, alderantziz gertatu da. Eredu askoz gutxi gaude, baina ia gauza gehienetan, Hamburguesa McDonald'seko are oentzen Nueva Yorken hartzen duen haragila, Donostikoan McDonald'seko haragi berdina. Berdina, bai. Alegia. Gehio dago, baina hemen berrian, anitzago izan anitzago, ba, ez. Guk ardura genekan hor, bertatzen izan hor guztian gatik, eta gure prinsipioen gatik, erabaki dugu, ba, ez du nahi ardura gehiuki hortan. Pena da, ba, ez gala izan kapasak, eta hori zein den, behin baino gilotan, relegua. Bai,